Kaixo nei, eh ongietorriak saio netara, eh sorpresa izango da niretzako ere, porque eh bueno, deskoordinazio batun eh ez dakit oso ondo zer jungoa noiz. Kaixo lomizia eh eta hori. Eh gonbiatu ke ez dakit noiz hartuko dian. Así que así que bueno, eh vaina, así con nada, es eh va Eh Vale, va a bat, a dos. Eh, naiz anche, con la pantalla ahorita, ¿vale? Chan, chan, chan. Norda, va, aquí estoy Norda. Chan, chan, chan. eh... Eh, da crossoverra eh? Euskal mundu frikien crossoverra eh, Oso pozik, egia sana, huertatza gatik Ba, kizu ez erdaukan eskuan, pertsona honek, pertsona ez ezagun honek, inork susmatu ezin dezaken pertsona honek. <laughs> Taroka fantasia esaten du lomiziak. E, <laughs> ba, gure lehengo le, zatiaren asmoa, da pixka bat deliratzea, e, a, saiatzen asmatzen, zegertaiteken etorkizunean. Bueno, da, izango, izango, da guzti zehatza, barkatu. Bale, barkatu, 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 barkatu. <laughs> <laughs> ba hori. E, mendago, Xavi. E, kaixo, Xavi. Kaixo, den noi. E, nola anima... Azteko, nola animatu zea ontara? Zer kultzatu zaitu A ber, nik uste dut zu ere etzarela konstiente arizarela etorkizuna egiten, oza, sea, arizara apur bat, e, esaten zen, izotza ustearen brankaren lana egiten, o sea, hau da, egin behar dena euskeraz interneten, orduan, mm. e, zu ere etzara konstiente, ze bide zabaltzen arizaren, baina beste batzuk ikusten dugu argita, argita garbi, orduan, bat da, eta, eta posan da, olako, olako jartadetan, jartada zentzurik on, onenean, eta, eta aitortza guztiarekin nolako gozetan parte hartu alizatea. Eta bestetik, so, a ber, zuke duzu delirio bat izango dela, baina kutsa hau magikoa da, eta kutsanek aurrikusiko du zehazki gaur... <laughs> bai, bai, barkatu, barkatu. Arrazu, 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 eh, arrazu. O sea, matematikoki eta, eta metafizikoki eta... O sea, da hojen hemen e, benet, e, azterketak egiten, azterketak e, modifikatzen beren interesen alde ezakizzer, e, baina erantzun guztiak tarokak dauzka. O sea, hori da. Hala da, oza, sondeo enpresak eta hori, esan ikurretzen dut jendeak diru atera behar duela eta bizitza Hara. eta bar, baina, guk bukazunatuko dugu gaur, zehatz Osea, eta zuek, daukazue, aukera, izateko, e, ikusiko dezuenak zehatz mehatz, eta gero, e, nola beteko dian guk esan dakoak, ez la, da? Hala <laughs> da. Eh, gauza bat. Eh, ibiligia pixka alberan du. Eta kontua da, e, bilatu behar, e, ikan bizirik dago, erabili genuen hartxi bai ez? Ah, uh, ez du bekiratu, e, baina ez du baietz, adarko. Vale. Nik ni ere ez du bekiratu. <laughs> <laughs> Kau, porque, e, osea, ni, ni gaur egon nahiz egon guztia, bueno, egon guztia ez, baina, orduiak arte egon nahiz turnoan. Eta, eta... Bai, bizirik dago, eh? Vale, ados, ados. Eta hori, ta ordanez, eta asko e, behiratu hau. Eta horrein da, sorpresa, sorpresa. E, norbaitek jolastu dutaroka, por txerto? E, bueno, norbaitek erabili dutaroka etorkizuna asmatzeko oso fida garriki. Etorkizuna ikusteko oso fida garriki. Vale. Hemen dago... Bueno, barkatu atzekaldean egongo den sarata guztiarekin. Bai, Eta bon, dira, zuek kasurik ez. eh, gauza bat, eske, que, ya que, itxoin, le Eh, eh menzauden, eta neri ilus eskoiten zian, eh, pixka bat, eh, ingo izut, el super improvisatu motz bat, porque ilus egiten dit. Eh, nola okurritu zaizue, nola okurritu zitzaizuen tarokaren proiektua, taroka proiektua? bueno, nik uste Euskal Herriak behar zuela. O sea, erantzuna da Euskal Herriak behar zuen, eta joan ginen gasolin deki batera, eta eskenon ikusi saltzen zenik, eta da esan genuen, ba, egin beharko dugu. O sea, Euskal Herriak behar zuen, eskatzen, eskatze, eskatzen, zuen, e, herri ma joko bertxoteriko bat. Orduan, pentsatu genuen, bueno, bueno bas, atopiarekin ez genuen dirurik galdu, are gehiago, genuen kan horremanente bat e, dirupizka bat geritu zitzaigun, ze jendeak erosi zigun genuen rol jokoa, eta horrela esan genuen, bueno, ba, ba igual urrengo zarbetekin genuke. Eta horrengo horatzen dut izan zela, momentu batean nire ibarza balen gana joan nintzen, eta zain nire, uste dut egin barko genukela karta, karta joko bat. Eta nirearen erantzuna izan zen, bale, baina izan behar da, tarot bat. Eta <laughs> ja. Inter -interraria. Eta, eta gero esan da pizka bat Santiago Segura sindromea, oza, jendeak diru ematen digun enean gauza eroak egiteko gujarretuko dugu gauza egiteko. <hazio> e, gustatzen zait, eh? Gustatzen zait, gustatzen zait hori. Gainera, iruditzen zait, e, badala bide super interesgarri bat, e, nik askotan esan de mikro hau atenetan, e, e, frikismo askotan euskaldunek erda, erderaz bizi izan degulea, nire kasuan mentzatorio horrela izan dela, eta super pozgarria da, e, frikizuma eta euskera uztartzen jutea geroz eta esparru gehiagotan. Eta gainaztu zabiltza horren rehatzen pila batetan. Asi oso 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 guai. Nik, uste esan izula, noiz baita. E, nik eukin un garei tarotarekin, Eta dauzkat tarot karta errealak, enberda, oza, sea, tarot, tarot kartak, baina ez da jakin, eh, horrekin ibiltzen. Baina, e, ukitut, eta hori, Eta ordan pues Kriston Grace itentzian daukat ere daukat e tarot bat e, noa baitare. E, ez dakit zergatik, ez dakit nola iritsi nintzen horrea, baina bai. Eta gero beste bat e, enola da e, beste mobi dau e, e, e vampiro eta mundu guzti World of Darkness. World well, of Darkness, bai, ba, Horren, bai. horren, horretan eh, ambientatutako e, eh, beste... Tar... o sea, ni, ez dakit, no lehiriste nahi zen horrela konmo bidak baina, bai, erakartzen hauen zer bai, Eh, zuru, bai, eh. eh Baile, o sea, eso... a ver, ni taro, movida dela, pizka bat da. Gurpilo bat zela ta orden azten sala eta zen zu. Ah, se, se, se guai, se, se bolita, ta azten sala horrela interpretazioak eta zaki zer eta ebizten zara puntu batera, ja, kontrolatzen duzula gutxeko gara bera, ah, ba, hauloan, e, zerak, e, ermitauak esan ez, nahi du ezak izer, eta espatek esan nahi du ezak eta azkenean, buelta jarretzen baduzu irakurtzen, eta jarretzen baduzu ikertzen, etzen zara zirera, eta den plan ez, ber, simbolismo guzti hau da, zuk zure buruarekin e, itzegin izateko, eta, eta, Zagetien ba. emateko, ba, nolabait, pentsamentu lateral, diagonal, eta ez, ez ortogonala garatzeko eh, modu bat, ez? Ozan, no, bueno, a ver, dut tarotarena oso oso interesgarria dela, evidentemente, que nosango dugunaren kontra ez esta ciencia bat, eta ez du, su jakin behar dara iago, bueno, ez dakit, abecedario edo, edo alfabeto simboliko bat, zeinaren bidez zure buruari galderak egin, eta, por supuesto, Espainiar Estatuko Tuzkundeak eh, zehazki aurriko Eh? Claro, claro. O sea, eh, eh, o sea, eh, gauza zehatz bakarra asma dezakena da Espainiar estatuko deskundetan gertatuko da, no? Baina du zehazki hori da, so, bai, horretarako eh, lagunekin bertso bertso mobilizan ibiltzeko eh, eta hauteskundeak aurkusteko. Bai, eh, neri, bari, neri asko asko interesatzen zaiz esaten dezun eh, onda horretan, eh, ba Bueno, norberarekin hitz egiteko, bueno, lagunekin, eh, ez dakit, eh, bai, es, sortzen du olako espazio bat eh, joku eta ez e, eh, o como baude gauza batzuk permititzen dizutela igual esploratzea eh, gauza batzuk eh, igual bestela ezen ituzkenak itse edo dan alako, eta horrelako zerbait ikusten denik nik tarota, oso horren beste ikusten e, eh, o, eh, tarot, kartak botako ditut eta esango dit zehazki, hautezkundeak ezik zehazki zegertatuko dan, baina bai ikusten dut espazio interesgarri bat. E, eta aparte e, niri den zait, e, tarota konkretuki, bueno, tarota eta gauza asko baino, gauza asko interesan zaizkitu baita ere, ez horren beste, a ber, ez horren beste e, elementu askatzaile e, top moduan, baina baude gauza batzuk, e, gaizki ikusiak daudela, baino, gaizki ikusi egote horrek dauzkala, daukala karga bastante turbio batzuk. Dai. Eta irutzen zait tarota bada la hoietako bat. E, eta Barbie da, beste, bueno, barbiren pelikula da beste bat nire ustez, e, ematen ari orain interneten beste hori ez? Beste maugia hori. Baina ez dakit, interes irutzen zait alde horretatik. Bai, bai, eta gero gainera tarotaren oso zu interes gari da, zepa dauka, badago pur, bat, bueno, baina gauz askorekin gertatu den bezala, ez da, kultura o sea, edo subkultura bezala ditu bere jarraitzaileak eta bere fanak bai. eta zaldiak eta bar, eta gago de, despreziozko begira da hori bezala, plan, e... baina gero egia da, e, alderantziz, ez da, oza, sea, kultura horren barruan oso oso gauz gertatzen direla, eta uste dugunaren edo uste denaren kontra tarota zaleak, e, bueno, barbi zaleak, edo komiki zaleak, edo joko zaleak eta bar, bai. ez dira idiota batzuk eta ez dira ezan, e, ez dakiz berezan. Efectivamente. Ez inesten, bale, batzu, jende, da gente oso serio hartzen duena tarota ez dakizzer, <laughs> baina esan nahi dut, niri tarota pila-pila gustatzen zait, niri asko gustatzen zaiten diguruarekin e, karrezketak izateko, edo pentsat, orokorren hau ez da izen pentsatze hildoak garatzeko, Eta nik uste dut e, gaur egun saletasun handi bat, batez ere gainera esango nuke emakumeen artean, e, eta hot handia dagoela. Eta bueno, nik aprobetsatu nahi dut gaurko saio hau, barkamena eskatzeko, esan edo gure asmoa etzen inor iraintzea, edo serio hartu nahi duenak tarotaren tradizio guztia tarokarekin, asmoa ez da inortaz barre egitea, edo barre egitekotan gure buruari buruz barre egin dugu. Eh? Guk egin dugu jolas bat, ez dugu uste tarotak nolabait, eh, ikutzen dituenik elementu berez transcendental edo religioso sakratu batzuk, baina aldi berean nahikoa serio hartzen dugu horren inguruan, bueno, ba ez dakit zer azalt, izateko tradizio hori edo edo eska, e, eskainer izateko sarbide zarbide bat. Baina ikultzen dut tarot eh, klasikoak edo ez dakite Aleister Crowleyren eh, tot tarota oso oso serio hartzen duen norbait ekartzen badu tarota izango du, bai, ukats bat da. Bueno, bai, ukats bat da. Bai bai, bai, bai. Eh, Spiderman de du ze gertatu da tarotarekin ba? Bueno, pues tarotarekin gertatu da taroka existitzen dala eta e, gaur horrekin, horia. Eta, sin más, horregatik ginen tarotaren inguruan hitz egiten. Zen orain eh saiatuko gea, eh por cierto, ya galderak, orain saiatuko gea, eh ez saiatuko ez. Orain iragarriko dugu ze gertatuko gero. Eta, orduan, pues, hori, hau da taroka, vale? Eh, nola egiten dezu eh, tarokan eh, nola, nola gustatzen daizu zuri taroka erabiltzea? A ber, nik uste dut erantzun negokia dela norberak, eh, a hau da rolean bezala, Zelan vale? jokatzen da ondo rolean, bueno, pues, maia zaren lagun edo familia edo etzaien eh, arabera, ondo pasatzen ari bazarete, ondo zara. Hor nik uste dut tarokarekin erantzuna dela pixka bat horrela, egin behar duzu gurutze zeltiko bat, edo egin behar duzu ez irakurketa bat, ba, ba ez, a ber, guk eskuliburu bat dago, e, nire behar egin zuen, e, iratzi zuen e, eskuliburu marabilloso bat, eta proposatzen duguna da, badagoela modu bat, iru, iru kartako erantzunak, edo tiradak egiteko. Ni ga proposatu nahi dizu dena da, hori, hori, olako zerbait egitea, hiru kartako tirada tradizionaletan delako nolabait e, kaldera zehatz bati e, erantzun gutxi gorabera zehatz bat e, e aurkitzea, ezta. Orduan, nik gaur utziko nizukena da galdetzailearen papera eta ni proposatuko nizuke, ba nik irakurketa bat proposatzea edo bueno, pentsate abia puntu bat abiatzea, gero be ea zer aurkitzen dugun hor. Kar, hori esaten dena da, galdera zenbat eta zehatzagoa edo galdera zenbat eta urbilago, zuk bilatzen dozunetik, ba, erantzuna hobea izango da ikusiko dugu. Ea zer eh vale. adibidez, Galdetzen badugu nokira batzeko ditu gaur hauteskunde hauteskundeak, e, pues eh auskalo, zer gertatzen da. Eh? Nik e, gonbiatzen dut e, egon daitekeen jendea e, parte hartzen galderak e, asmatzen, e, oza, galderak egiten e, eta ni nik egingoitu galderak ere. E, eta orduan hiru atera beharko nituzke, hiru karta Bai, nik hori proposatzen dizut. Vale, a ver, egin desak eguna da, eh, ez dakit ikusten duzun eh, barruan, badago bat, eskumako botoia, ematen badiozu, zu, eh, botoia ikusten baduzu, bai, bai. ematen badiozu, zu, badago bat, shuffle, eztak ematen dio. Bai, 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 egin eh, dut lehen. eh, Egin dut, bai. Eh, e, e, Ibilin nintzen aurre kontrasteatzen, eta orduan, eh, bale, hasiko gea hortik. Nortu da, ziko gara hortik. Iru karta atera, buelta eman gabe, jarri bat abestearen ondoan. Ba, bai. Y e, bueno, echaron, echaron, a Telebaño Oriñago. ¿Se galdera, Eguinez? Así, así con eis galdetzen. Norkira hasiko ditu Euskundeak eta honek esango dugu ze aurreratuko igu. eta gero jongo gea es, Entzule Entzule Jakimarrutena da Augusti Seatza eta Augusti se dela, o sea, hau horrela. O sea, gero realmente que es badu, ez badigo arraso ematen erratu da realitatea, es. es o sea, izan da edo korreoseko edo correoseko estafa, baina o sea, hau horrela da. Horrela. Vale. Eh, Orduan, hiru atrako ditut. Ba. Bat. Bueno, izaten zaio normal ni izaten da. Dairo. Eh, iragana oraina geroa edo izaten da erebai eh izaten zaio erebai egoera araso ekintza, suni gau, eh sunigu, barkatu a aukera be aukera nola erabaki. Bueno, sentzu asko analizki ugu. Kasu honetan adibidez, eh norka aukeratuko, norki irabaziko ditu gaur euteskundeak, e, e nizuke e, A aukera, B aukera, eta emaitza. Bale, a Orduan, A aukera, izango litzateke, au? Vale, Bueno, ba, bagoaz gau elektoral trascendental eta aukera historiko eta, eta fastismoa gelditzeko une zehatzonetan, e, gau eko lehenengo iragurketarekin goaz, eta erten da, arrien laua arokan aldatu genituen e, paloak, ez dira ez urreak, ez espatak ez azer. dira argiak, e, arriak, olatuak eta aizeak, eta orduan lehenengoa da, lauko, lauko mm. Horren, diak dizuet, lauko harriaren e, e, bueno, Definizia e, zer esan nahi duen. Xugur, xautu, xentimo. Zure egoera ekonomikoak eskatzen zaitu azken aldian. Aurreztu nahian ari zara, gastu guztiak tentuz neurtzen. Ondo dago, baina ez erotu. Koltsoi azpiko diruak ez dizu zoriontasunik bermatuko. Habe, nik, nik uste kasu honetan, e, lauko harria feijo hori buruz ari dela. feijo dago seksionatuta gastu publikoa e, jeizkarekin, mm. bai, zergak e, utzi ba, haien jateetan e, goratabera gora ibiltzen, e, bueno, ba, narko, narko lagunen e, bilbidean eta ostoporik eskartzen. Horren ikustu dut, xugurtasun arena, eta sentimo arena nik uste dut e, Alberto, Albertorekin e, lotuko nukeen e, zerbait dela. Aztakit zuzera nik uste duzun. Bastante e, ikusi beharko nuke pixka nola garatzen da, baina bai zentzu du zentzua hartzen dut, dio, zentzu hartzen diot esaten dezunari. Vale, eta Albertoren aurrean izango genuke ba, bigarren, bigarren karta bat, oste astia astia A ber, astia Nik Ikusita Ikusita orain artekoa eh norbaitegon baldin bada erortzen dena eh anka gainean eta egiten dituena espero ez ditugun gauzak, hori perro santxe dela. Ben, benetan baiet, benetan Orban, baiet. Eh, nik uste dut aztia, eta kaso honetan gainera perro ikusten dut hor, ba, neko figura, oza, sea, nik ikusten dut berarpeia hor. Eh, bai, ez dakite, bai, dut bai, bai, dut den, baina, bueno, hanka bat gora, beste bat bera, ez dakizu eskerrekoa den, eskumakoa den, eh, hau izan dut edo bestea, baina, baina tipuak aguantatzen du, aguantatzen du. Bai, da, bai, da, bai. dut, aztiaren eh, burbate, eh, interpretazioa. Bueno, astia da, oso karta importante, astia da lehenengo karta, e, eh, arkano nagusien artean, eroa eta gero datorren lehenengo karta. Arkano nagusia azkartan... dira amabi edo horrela? Arkanoak dira hogeta bi. Agueta, arkano nagusia dira hogeta, hogeta ja. bi, eta berrogeta amasei dira arkano, arkano txikiak. Guzti vale. karta, izaten ditu eh, tarotak. Elementu guztien jabe buru aski. Da, atzo bezain bihar, da, goi bezain aski. Perro <laughs> bere baitan baitago argatik da azti, nahi duena lortzeko argitasun aski. Ekintzarako unea da, doerik etzaizu falta, baliatu komunikatzeko duzun gaitasun hori. Eta klabeak dira, dena, gorantza eta eraikina. Aber, nik hemen perro sanxe ikusten dut. Ez dakizu? E, ber, nik azti... E, definizioen ez dakit, aztian desde logo bai ikusten dut e, Perro Sánchez eta gaina Perro Sánchez ikusten dut e, e, esan dezu komunikazioaren zerbait nikor Ai. Perro Sánchez ikusten dut porque mm, o sea, egin da mm, monstruosia de bat bai. bai. Poker bai. player baina baina bai E, bai, bai, e, aluzinantea. Ni nauka oso harrituta. Ni nauka oso harrituta e, e, egiten e, dizkiote memeak kematzeko, bizirik ateratzen da partiduak egite ditu gauzak bera botatzeko bizirik ateratzen da. E, egiten diote dena kontra eta ematen du bizirik ateratzen dela da pasa bat. Izan zite gen tranquilamente. Bai, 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 bai. Sa, bai, bai, es... bai pero, ikusi barko da, eh? baina niko lan, lehenengo botaldi batean niko ikusten ditut. Bai, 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 feijo eta, bai, Pedro feijo eta, bai, bai, eta, bai. eta, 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 Gero, Gai... ikusi barko dugu, irugarren kartak zer dio, eze behar bada, ez doa, ez doa, ez doa, diber, nikor, figura nagusiak horrek ustu ditu. E, perro Sancheri buruz, esan behar da gauza bat, e, e, azken aldian, e, ari da, erabiltzen bera asko, e, bere memea, eta ari da iristen puntu batera, dala, e, Ba, akizu e, guaiaren aginezunean, eta iristen dela puntu bat, ezakizula horrein ikan guaia izaten jarraitzen dezun, edo ja, buelta eman diozun, eta arizean pasatzen, eta dan, en plan, Tranki, tranqui, tranqui... E, pues hori, nero ez dago hortxe hortxe punta, o sea, pun e, puntu horretan. Kaixo gazteizar, por zerto. Eta irugarrena izango litzateke hau, claro, a ben, atera duzu hemen aizen sortzia, eta hemen dago gaurko gauaren klabea. Osa, hemen dago e, gaurko irabazlea nor, nor den. Osa, hau horrela izango da, eh? Osa, hau, horrela da. Eta ez bada, errua da errealitatearen. E, sortziko aizea. Kulpa, kate, ies. Pentsamenduek preso zeuzkate eta badirudi, biktima paperean eroso zaudela zaindu zure buruko ahotsa. Lotuta zaudela esango dizu, baina ez da egia. Ostras, oso misteriosoa da. Oso misteriosoa da. Beitu, Nikolan esan da, esango nuke empate tekniko batetara joan gaitezkela, eta behar bada, bigarren hauteskunde batzuk gerta, gerta daitezkela. Izen daiteke, izen daiteke, bastante, bastante aukera posiblea zan hori, horrein dela agun batzuk, izan daiteke izan daiteke. Eta beste buelta bat emate harren, izan daiteke ere, kartak esaten duen ez, bat, eh, askatzeko norbere, norbere biktimatasunetik edo, edo loturetatik, behar bada izan daiteke, eh, orain arte planteatu ez ziren, hauteskunde aliantza edo gobernu aliantza batzuk proposatzea. Ez dakit, PP, Vox, EAJ, RZ, Pepe Boxera J, o sea, bueno, es, es, vamos a ver, es baño Pepe Boxera J y Zamazan, o sea, es veneta en épico. A ver, yo, o sea, Frank Steinbes en la Neco, el bueno, esta aquí, se season... ve <coughs> que. Vaya, Beldurgarri y Zamazan, desde luego, Banyan, uh, uh, eh. Euki eh. Uh, Ez dago no, garbi, eh? Zaten dut, ikusten azkenengo karta, ez dagoela, ez dagoela garbi, zer gertatuko den. Zazpiterdiak diak dira, eta horrendik, badiru diestak zer gertatuko den. E, eh, gazteizarrek esaten du, sorpresak izango direla, ipatu dute bat kazetarik, ojo, eh? Osea, hemen, eh, tarota ari da lehengo, erakusten egia, eta gero, errealitateari eh, ari da esaten bai, taroka karrazi gauka. Hori horrela da, osea, gero kazetarik izango dituzte, guk esaten ditugun gauzak. Hori horrela claro. da ari gara aurrera atzen, kazetari gerer eukiko guten diskursa. osea hau da, aukera ez ino beha. E, ui, zein dut. E, flip Ah, hori da. Txen, ardun, sufle berriro. Vale. Orain, e, galdera, a ber, ba, ukazue... E, ba, ukazue galderak, e, baituzue galderak botatzeko, eske ba, jendea komentatzen txatean, baituzue galderak komentatzeko, bestelanik ingoitut, eh, baino, zuek ere egiteneko nuke. Eh, hmm. eh, adibidez, eh, e, erabili genun, eh, bueno, hasi ginenean hau pentsatzen, eh, e, aterazian galdera batzuk, eta, a ber, erabiliko etorko zerbait. E, eta galdera bat izan daiteke... Mm. Gaur deituk... Beira, barakatu, hasiko gara Neko, barkatu, mostu behar zaitut. Legala da egiten ari garena, oze, ame, zazpirak e, eta gota zazpidira, behar bada, e, ari gara, eta, oza, hau egiterakoan, igual, igual, igual eraldatzen ari gara autoskunde nemaitzen. Ez, ez, porque, ez, porque gu egiten ari gehan da gertatuko zana. Claro, jaitetzeta zegoen. ez, da, ez dago, ez dago modurik hori aldatzeko. ez dago, ez dago depekatuta, ez da? Oza, tarot autoskundeak egitea... <laughs> Bastante gauza kuriosa izan gozten. Zulatzen bat. ara joan nahi. <laughs> nik erez, nik erez benetan. <laughs> e, hemen gazti zerre galdetzen du, nor lortuko du arabako azken eserlekoa, eta ni gero daukat galdetzeko e, bon, de, nor lortuko du arabako azken eserlekoa, eta botako ditugu hiru galdera, bale? Bai, ba, proposatzen dugu gauza, bera, aukera, vale. be, aukera, eta maitza. Bale. Bat? bi, eta iru. Lehenengo aukera? Bale, aizen amaika. Puntu, truke, mintza. Jakin minez gainezka zaude, eta maite duzu gauza berriak ikastea. Ikasitakoak ondo komunikatzeko zara gainera. Zabaldu zure mesua. Nor izan da, bereziki ondo komunikatzen ari du dena araban? Araban ezakit. Guazen besteak zabaltzera, ia ba, araban zintzuk ibilidian jaleoa bilatzen, baino right. ondo komunikatzen, ez dakit nik esango nuken ondo komunikatzen. Bale, beste aize bat, aizeen bosta. Uh. Konparaketa makur bakarti. Dena, ez da irabazi galdu. Zuen arteko konfiantza lausotzen azizenetik, lehiak eta zentzugabe batean harrapatuta zaude. Utzi kompetentzia eta urbildu elkarlanera. Bale, hori sumar da. Eh, abai, vale, a No, o sea, no ribilla hostia que barruko eh, trifulketan eta horrela publiko. Kinzuz. Ah, bueno, bai, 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 claro, ha, barruko, barruko trifulketan, bai, eh, kampo, ni kampo, eh, trifulketan egon pentsatzen, bai, bai, barruko trifulketan esan dezakegu bai. Lehiak eta eh, baten errapatuta. Ez que nik eh, rikusiet, ikusiet, hori esan dezunean, nik ikusiet eh, gertatu zan, eh, jaleoa gazte izen em, PNV nahi zantzula liatu. Baina ah, bai, bai bai. Bai. bai, bai, ez era, ez? Eh, ez era, paktatu zutela PNV. Hori da, hori da, Ne, eh, neri lehengo gauza hori etorri zait. Izan daiteke gauza gehiago etortzea esango du hemen eh, jendeak, baino eta hirugarrena izango litzateke. Jode, beste beste eh, bat. Eh, amaiko Ondo nas duet, ez? Bai, bai, bai. Eh, izan da. Sendo hanka egon. Oldartsua zara, lehenengo pausua emateko beti prest. Zure ziurtasunak inoiz ingurukoak kikildu izan baditu ere. Komunikatzeko duzuna nabileziak gauzak errasten ditu. Ez dakin orden, eh, lehenengo karta amaikako aize hori, baina badirudi irabazle irabazle datorrela. Eh, Ojo. Ba, igual, box kikiltzea komunikatzeko oldartasun hori ez nuke nahi, baina hau tarotaren zientzia da, bai, bai, bai hori egia, ez, ez gu ez esaten duten, e, degunak tarota, hori horrela e, baina zaldi, hori apur baten oldartu hori eta nik lotzen dut asko boxen simbologia horrekin Ba, egia, egia, o sea, egia, egia zaldia super, super, super box dela. Osa, hori, hori realitate bada. Bai, izan daiteko. daiteke. Eta bastoa, eh? <laughs> bai, bizantuz berriñetan, baina... Eta baina... bastoa sakilla, baina, bueno, baña. <risa> <risa> Parcatu, eh? botantea, tena, bai. Arkatu, eh, boxeko botanteak hemen zaudeten. Bai, ari, <laughs> bai, <laughs> bai. Masak ofenditu dira. <laughs> <laughs> eh, pues, hola xe ongozan. Eh, a ver... Ez que ni neukan galdera bat, baina ojo nintzait. Ah, bueno. Eh... <laughs> eh, zeinekin ospatuko du gaur... Zeinekin non edo nola, ezakit oso ondo galdera, eh, ospatuko du gaur eh, feijok emaitza. Da nada lakoa. Uu... Baina, ospatu, oza, sea, si usteo ospatuko duela. Bueno, ospatu, tragedia ospatu aiteke baitare. Si, Kana, igual, igual, edo... igual, igual, ematen dio lumbalgia batek, eta txera jombardu, o sea, gorde E, eh, esaten, ojo, eh? eh? jontxuk esaten du, abaskalek zaldiak zituen eta arabarra da. E, eh, ojo, osea, gero, gero, eh, tarotaz ez fiatzeko. Ja, o sea, bueno, tarokaz behintzat. Porque tarota ezakit, baino taroka beste gozoa bada. Gozoa, bat, disclaimer, ez da gure rua, eh? O sea, gure otesan, gero gertatzen bada ez, gero gertatzen bada ez, gero gertatzen bada ez, gero gertatzen bada ez, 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 ez. E, e, fatxek, e, oso, oso, oso fuerte frakasatzen nahi dugu hemen. Bai. E, hau, hau dena, hori, e, pintzekin hartu, e, fatxek ez baute frakasatzen, pintzekin hartu. Bestela, e, guk esan dugu. Dena Bai. E, orduan, e, zintzan galdera, ah, bai, e, feijok, zeinekin edo nola asmatu, e, ospatuko du, edo, bueno, pa, e, No la pasatuko gaua, ¿vale? Bai, o sea, do, da arrulloa norekin edango du, ¿es? Eh? O sea, izan daiteke ospatuko izan daiteke. Ori, perfecto, e... perfecto. Norekin edango du. ¿Vale? Betwan probosatzen dituzu daldatzea ta izango da. Iragana oraina eta geroa, ¿vale? Vale, vale. Iraganean norekin eh, ospatu izan duen, gaur norekin ospatuko duen eta mendi gaurrean norekin eh, edango duen. Eh, Zei, jo. Vale, interesgarria. Izan daiteke. ¿Vale? Leengo da izarra. Izarra ere oso karta importantea da. Em, izarra da amazazpigarren garren arkano nagusia. Lur busti, zeru biluzi. Han, zazpi izar nagusi. Jaso burua hortzimu garantz. Ez begiratu. Ikusi. Garai polita da bizi duzu nau. Ekintzarako unea. Zaren horri eutxi eta aurrera egitekoa. Sinetxi gauza ederretan. Bueno, nik uste dut eh, bai, bota, bota, bota zu. Hombre, iragana zan hau, eh? Bai. Claro, o sea, eh, bai, presidente izan nahi dut, izer, bastante, bueno, bastante gerturatu aitek, ez, eh? zorretara? Nikusten. Bai, nire, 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 Eh, bueno, inoiz ez da izan holandizardiz diratxu bat, baina bueno, horregonda, ez da? Eh, bai. Este Berenaya Sanorieta, bueno, ya momento a no irir chico, es noiz, izarrak, e, eo, bueno planeta de tú, e, Breauquerá y San Sebas. bera aukera izan zezan. Eta, eta klaro, orain... gainera, gertatzen zailan zeruari da, e, ba, batean, zu hor zaude, eta izar txikitxo bat zara, baina, karo, inguruan, ba, de repente, Mariano Rajoy desagertzen da, eta Pablo Casado desagertzen da, eta de repente, ostras, ni nago, ez? Claro. E, bai, nik uste dut feijo izan daiteke la horlako horlako izar bat, e, uste dut, lasai xamar egon dela, e, orain da bere momentua, ea salto egiten duen izarretik guzki bilakatzera, izarrunetik eguzki izatera, ikusiko dugu, bigarren kartak zer diuen. Norekin erango dugu alpabaz. Uh, zazpiko harria. Pazientzia, maia, fase. Ordaina beranduago iritsiko den arren, prest zaude zure indar eta denpora guztia jartzeko proiektu honen alde. Ondo egindako lanean sinisten duzu. Alberto, sentitzen dut, ez zara Monkloare eritxiko gaur. Eh. E, eta replantatu beharko zenuke ondo egindako lanaren, eh? Porque es, eh, vale. ez da erakutsi, ez da erakutsi, ez da erakutsi. A ver, ondo gaizki nor garagu gu. Eh, izar lan egiten duen edo, edo ez. Badirudi tarokaren arabera gaur, gaur ez duela lortuko bere eguzkitasuna. Eh, Baina, bañateke. igual jarretuko du, eta ojo, igual bigarren hautezkunde batzu etaragoaz, Auskalo koalizio handi batean ze, bai, lehen atera da aukera. Lehen atera da aukera agian e, batzuna eta honek e, reafirmatzen du eta honek esaten du, ojo, ojo, agian hauteskundeak errepikatzera goaz. Momentu esan dezakeguna da, Alberto, berea da, momentu batean, oza, azken nengo rekuentoan, pum, ez duela rotuko. Igual, pizka eta aurrela go. jakingo dugu, pizka eta aurrela gozer. A ver Uuuu. Uh bosteko aizea, baina alderantziz. Nelengo karta alderantziz ateratzen segura, baina. Ja. Konparaketa, makur, bakarti. Garai gatazkatxu bat igaro ostean aldaketarako prest zaude. Barkatu edo eskatu barkamena, bilatu adostasunak eta aliantzak. Zer eta non eraikia izan dezazuen. Alberto Núñez Feijok, sentitzen dut lagunok, PP utziko du. Eh, o sea, hemen eman dizugu primizia. Hemen eman dizugu primizia. Gero, gero jarri zalantzen taroka. Baino, hemen UPN, jarra, UPN amaituko du, boxen jarraituko du, PNV ja, amaituko du, ez dakik. Baina badirudi, di, puskak bildu, Eta Bye. beste non baiten, beste proiektu bat, beste batzuekin eh, egiteko asmoa agertzen dela. Ez da zure momentua, Alberto. Ez da zure momentua. Ez da zure Alberto. E, eh, Badak egurlan handiak entuzula, Bueno, e, eh, a ver, a ver, Jonchu puntilloso jarri da eta esaten du beratzia izea da, ez bosta izea alderantziz. Ostras, bueno, Jonchu, bueno, parkatu, bueno, Jonchu. Barkatu, barkatu. Barduan es, barkatu orduan. <laughs> Bar oh, Bar bederatziko izea. Gris pena mina Ur arreetan harrapatuta zaude. Aztertu zure bendurren jatorri. Ba dago mamirikor. Zerk beldurtzen zaitu bene benetan, Alberto? <laughs> ojo, ojo, hor da, eh? Hor galditzen da. Ura o sea, dago. Desde logo, desde logo, argi galditzen dana da, nada, ez dala Albertoren aroa. Hori, argi gau, gau, da. Gaur, uste dut, ez dela Alberto Núñez Feijoren gaua izango. Ez, ez, ez. Eta etorkizunean ere, bastante eskaz ikusten da. Porque... <laughs> interpretazio bat posible da ere, bai. Igual presidente Abai. bilakatzen da, eta oso gaizki pasatzen ari da, eta kristona da dauka, eta ezin du utzi. Osa zen edut, eta igual da tragedia personal bat e, tipuak utzi nahi du, eta ez diote eta posible da ere. Bueno, horrelako agertatzen dira, politikan eta horrelako agertatzen dira. E, esaten du jontxuk, aiusoren itzala luzea. Aiusoren <laughs> itzala luzea da. Hore egia. Hore egia. Eskerrik asko, asko jontxuk, e, eh, bosta zela, esaten gaitik, ze eh, horrek den aldatzen du. Claro. Eh, Albertoren etorkizuna ez du oso on bihurtzen, baina pues <laughs> tengia. Horretaraz, así que drama un digirik. Eh, vale. Eh, urrengo galdera norbait baude ka galdera geiago egiteko. Bestela, eh, nik eske galdera preste tuar konitos, que en verdad baño. Es, es que ba, eh, zuko daukazu bestela galderaren bat ere, agian ere baukazu lako galderaren bat interpretazioa izan dezakena? A ber, bani kaldetu nuke gaur pene uberi zela, zela jongo zaio. Oh, bale, bale, bale. Interes jarria, pene uberi nola jongo zaio. Bai. Vale. Eta galdetuko nuke txarron, eh? Bai. Onenean, txarrenean, eta azkenean zekertatuko da. Bale, bale, onenean, txarrenean, eta azkenean zertatuko. Pene nola jungo zaio, onenean? Bai. Bale, gurdia. Bueno, hori neko garbi dut, ezta? Pene zera bat izan baldin bada da, bi, bi buruko gurdi, gurdi bat, independentista eta konstituzionalista, eh, progresista baina ez, gauza e, bat baina baina bestea eta bueno berrogei 40 urtez eh horretan montatuta egon gara e, Euskal Autonomia Arkidegoan eh ba gudenok, ok, ezta. Eh gurdiare oso karta importante central central bat da. Eh gurdia eta da, da bat. A ber, gurdia buruz ere sant Gurdia da. Zazpi garren karta, zazpi provintzia, zazpi vale. lurralde, zazpi... Bide bi hurrietan gurdiz zabiltzala, ustarrian abere, pare zerbitzala, bata argitasuna, bestea itzala, bien arteko orekak gidatu zaitzala. Ez dago zure gurdia bidetik ateratzerik, sasoiz abiatu zinen eta sasoiz helduko zara. Osea, eske, eske benetan, egia da. Osea, taroka da egia. Ta, besto guztia interpretazioa. Baina, taroka egia. Honenean, PNV ikusiko duguna da, hori, ez bat ez beste baina biak, ez? E, bai. Ez argi ez ilun, ez ezkerrez ez duguna. Horin arte ikusi duguna, e, en berre. Horin arte ikusi duguna, e, eta argiratzen, pues, pues, bera. Bai. E, posibilitate bat, da. Orain ikusiko gutxe txarrenean zertatzen dugu. Harrenean. Bale, amairuko lurra, amairuko harriak, Regina. Vale bizitza udaberria eskuetan. barkatu, barkatu barkatu, justo esan duzu erregina eta iritsi da iruñeren mezu bat eta iruñeri beti esaten diogu e, Nafarroako resumako erregina republikarra. Osa, bueno, Nafar erregina republikarra ordan grazien dit, vale, barkatu. Ongi torri, <laughs> e, ja, erregina haipatu du eta eta gartu. Ba, a ver, e, esaten duk? dizu, por cierto, jontxuk, txerren betaurrekoak. Txerren betaurrekoak. Ez da, git? Esaten du txerren betaurrekoak. Vale. Nen erioz galdetu, vale. A ver, eh, tarot ah, ideologia. ideologia ah, vale, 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 Amar da ez amairu. Horregatik <gurra> esatezun, vale. Amar vale. da, jode, parkatu, ez es que oso txutxuk txut, ver. Txut, txut, vale, itxen, itxen, itxen. Aunditu eta, aunditu eta, aunditu eta. Amarra da, da soia, parkatu. Ba, ari da? Horain? Vale. vale, amarra, bai. Mundua batasuna printza. Sentitzen du geruñe, irreina irreginia da merezi izan aldu hainbeste alegin egitea, ordain honen truke, PNV. Lanari ematen diosun gehiagizko garrantzia denkora lapurtzan dizu, benetan garrantzitsuak diren gauzetarako. Ez natu, berandu baino lehen. Ba, honek esango luke, egin duten alegina, kanpainan eta aurretik, ez duela biztira berezilik, e, adiraziko edo agertuko gaur. Eta pentsatu beharko luketela zertan, zertan ari diren bastante realista. Esan dike. Eh? Bastante realista, iruditzen zait. Aitor Esteban gaixoari egin diote lan egin arazi diote azkenengo astean eta honek Bai, ez ez e da e e e kez egin duen Aitor Estebanek. Baina ja jo onda leku guztietan, osea, utzute <laughs> ah, e lo, lo egin izan ez <laughs> lo egin ez beste guztietan, oso gustu da aukendu zale. <laughs> <laughs> e, eta orain ikusi kugu, e, nola zan, e, onenean, txarrenean, eta... Eta, bueno, gero zer gertatuko den benetan. Ah, bale, zer gertatuko den. Uh, biko ura. Laguna, josi, bezarka da. Zuretzat garrantzitsua den harreman bat dezeroso bilakatu da. Uuu! Uuu! Taroka! Nondi begiratzen diozu besteari. Goitik, betik edo parez pare. Prestatu lur berri bat zuen artekoa lasai az dadin. Ojo. Ojo. Bakuak. prestatu lur berri bat zuen artekoa lasai az dadin. Bai. Esango, hmm. honek esan lezake, a ber, bi sozio preferente izan ditu EJak, bata da PSOE, Bye. eta bai. beste PP. Bai. Arazoak daude, arazoak datoz. Beste hasiera berri bat ekar lezake honek. Bai, bainon. karo, ni horretan egon pentsatzen, baina ez du esaten sozio preferenteak aldatuko nik ez edo, bai? ez du esaten, esaten du arazoak daudela eta landu beharko liateke da. Agian pasio falta zaia, agian hoean arazoren bat dago edo euskalo. Jontxuk esaten du, nik ez dakit, hau zuak agian, esaten du, aplikazio honetan ezin dira buruz beratera kartak ezta? Ezakit, eh... ba, Haian... e... <laughs> e ez dakit Bai, dena gertu zaigu bat. Eki e, azan, ez dugu prestatu. <laughs> <laughs> <posariat atakit. laughs> e, o sea, Osea, literal, erakutsi, e, erakutsi nion e, txabiri e, eh, funtzionatzen zula, oza, ikusi zitekela, baina ez, genun, ez genitun kartak, bota, orduan ez dakit. E, eh, Arigea improvisatzen, gainean nil helen esan dut, egona goizean, e, e, zeiretan prestatzen, eta egona izprestatzen soñua, oza, sea, que ez prestatu ez derrez, bestea. Baina, bueno, guazen jartzera arpegi profesional bat, eta bai, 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 Bueno, ba, ori, ba a ver, o sea, eh, onenean, gurdi izaten jarraituko du, eh, txarrenean egindako lanak ez die eta di zelarikateako, eta badirudi hor, eh, sozio kontuetan, edo oe, oe, lagun kontuetan, badaukala zer, lan du. Mm -hmm. hor da, eh? O sea, uh -huh. gero esan dezatela. Gero esan dezatela, kuestionatu dezatela. Kuestionatu dezala norbaitek taroka. Uh -huh. uh -huh. o sea, mm hori... Eh, vale ingoete nada es eh, ingoete a ver no la emen eh, cut deck etarla con mierda, a ver ah, cut deck no la junta tendía Ah, vale emen pues, sorry pues eh, flip stack da vuelta de mate a es eh? bañones o sea vuelta de mate a cartey de repente dejarte eh, vale o sea shuffle eh, vale. quitando eh, nada eh, nasi vale bañón flip Flipekin, eh, me ha tendido vuelta bañones e, eh, aldez baizik eta, o sea, aldez bakarrik ez ez buruz. Horria, bai. hori hori izan esan nahi nuna. Bai. Vale. E, eh, joder, tonta naiz tio. Eh, vale. Ordun, orain ze beste galdera daukagu? Ba daukagu galderaren bat. Em, eh, que prestatu izan mano. A, <laughs> <laughs> a ver. A ver. A ver, al de todo ze galdera egin berduzu, adibidez. Ba, vale, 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 vale. Itxene, eh, a ver, hemen Iruñe zerbait egin esaten? vale. Segundo eh, bat, eh, eh, artean gauza totxo ez eta ur bilanoa. segundo bat. Ah, vale. Eh, bueno. Eh, orduan, ba, galderaren bat, hemen egiteko. Niko entxe bertan, oza, ni nago bastante improvisatzen, oa bertan. vale, bale, iruñe dago. Orduan, iruñe sartuko dugu, bale? Bale. Eh, a ver, iruñe dago... Eh... Eitzen, eitzen, eitzen iruñe. Ehm, oh, vale. Sartuko gea, hemen. Eta hemen, iruñe. Ez, vale, iruñe ez dau. Oh, eitzen. Eh... Ah, vale, hemen nuen goet beste bat. Eh... A ver, navigatzalia. Navigatzalia, vale. Eh, aportu duzu ezer baiteneko. Ez, ez, ez da aportu. Iruñez hartu da eta iruñez hartuko etorain. Sima. Ah, vale, vale. Uhum. Mm -hmm. Gehi. Vale. Eh, Kontrolatu audio Vale. Oain iruñe agertuko hau, prinzipio? Vale. Kaixi iruñe... Txen, ez eizu entzuten. zuten. Eh, ez eizuen zuten, porque hemen jarri behar da moviaren bat. Vale, hemen. Eh, a ver, em... harri gertunduan. Vale. Usted, itzain orain? Orain prinzipio zentzun behar politzea zuku? Chat, nik ez zaitu zuteti orain dikan. Ez, a ver... Ah, joder, ez dago, oain. A ber, iruña hitz egin orain? Bander, kaixo. Vale. vale. Oain. Eh, oain, jarriko hemen, Eh, txene? Ahí. Oain, jarriko Taroka, vale? Taroka jartzeko inbardeta hau. Ho... La Ahí. Ya, baina, hau ez da. Eh, hau ez da, hemen. Hore, bai. Tío, hori. Vale, oain, nien behar hemen moztu. E, eta hemen dikaren moztuko ez baita ere. Hemen dikaren moztuko ez baita ere. ez aizu lehen interesazen prozesua narratzea, baina da modu bat isiltasuna ekiteko. <laughs> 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 Ego <Es guapo> por <laughs> nago, eh? Kostatripak A ver, hola. Vale, hortxe. E, orxe. Ordun, e, tarokarekin egea jolasten iruñe. Eh, ah, baukazu ba, galderaren bat, bueno, jola ez, eh, etorkizuna, etorkizuna ezagutzen. Eh, baukazu ba, galderaren bat egiteko? Bai, nire eh, oinarrizko eskubidea galduko ditut. A, dos, bale. ezakit jakin nahi dezun. Ja. Ba, bueno, egin godo gu. Egin nuke hemen, adibidez, eh, onenean, txarrenean eta azkenean, adibidez. vale, vale Onenean. Ai. Agent, agent. A, a, a ver, se ni tuko nizuke, bai. <laughs> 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 a ver, onenean, txarrenean, eta e, beste denola, egitan. Azkenean, bai. Vale. Bai, egitan, ze gertatuko den. Eh. Vale, orduan. Onenean. Vale. Hori zer da, amairu? Amar. Amar. eta haundituko eta. Eh... Ja, eh... eske... Que... Es... Eh, Hor. Hor ondo ikusten da. Harmonia, dantza, adiskide. Zenak eta bihotzak ahots ozena dute zugan. Eta hori, ingurukoek nabaritzen dute. Harreman, sendo eta orekatuak sortu dituzu. Jendea, gustura hurbiltzen da zure ondora. Ojo! Onenean, oso, oh, ongi! Onenean ondo. Onenean, ore, Bai, esango nuke hor gainera koalizio bat edo bueno, batzuk daudela hor, ba, nik bai, nik ez, bat eman, ez? Eh? Osa, ba, eman kartak adirazten baiteko askoren arteko akordio bat, bai. oreka bat, harmonia ma, argonia bat, dantza bat, mm. E, eh, hor nintan mal, Iruñe. Hor, oinarrizko eskubideak, bueno, egon daiteke, nolabaiteko truke bat, ba, etorkinak ez dakiz zer, tunezekin, no sekoa, mm. tal, tal, oza, betiko katastrofea, bizigaren mierda hau. Hori Baina, bueno, hor, nintan mal. Ora orai... artekoa bezala. Ora artekoa bezala. Eh, a ver, Jen. Iruñe, Iruñe, Iruñe igo pizka bat, hola. Vale. Eh, zure arpegia bete Vale. Eh, Pero o sea, es... eh, onenean ez da egongo irautza feminista bat edo ez da norbaiteko zerbait eta eh, etapa sozialismo eh, planetario bat, ez. Vale, o sea, onenean, bueno, pues. Grabatu estan aldera bat, eh pero... Oh. Bueno, e txin, hemen -e, dago beste e -e, baitere galdera bat, gero, e -e, esan behar diguna tarokak, eta gero, e -e, orain esangoet, gogoratzeko e -e, eta jakiteko irakurrietela, eta e, espiermanderen omenez, nola ikusten du tarokak euskal izketa? Oh. Hori, izango izangoa gero. Vale. Vale. Orduan, bigarrena, bigarrena zer da? Bigarren karta zer da? Txarrenean. Vale. Txarrenean da... Kaiola, haulen agertu da, berriro. Ojo, ojo, eh, txarrenen kaiola, txarrenen kaiola. Oso esplizitua. Esplizitua egia. Kulpa, kate, ies. Pentsamenduek preso zauzkate eta badirudi biktima paperean eroso zaudela. Zaindu zure buruko agotxa. Lotuta zaudela esango dizu, baina ez da egia. Ba, ba, bai, ba, gartzela eta... Bai. Gartzela, kulpa eta e, eh, moral kristaba. Está sin gorra, mm. está de Rúa, esta. Bueno, okay. vaya. Imagínate tú esa que con un Por bisexual, por roja, por mujer. Vaya. Que nada más, Euskalduna y Zatagatic, esquertiarra, eh, esquerra y. Eta nafarra. Pues es que, a, a ver, Lúñez nada dado eh, caso. Pues eta, que, gañera, eh. eta gañera, eta gañera, barcatuna, zubaño, erreguiña y republicarra. O sea, a ver, eh. a ver quién se come eso. O sea, erreguiña y republicarra. O sea, faltas y te pack. Bueno, bueno, bueno. <laughs> A ber, eh... buelta ematearen, eh, kartaren buruzberako zentzua litzateke. Zeure buruarekiko iritzi horiek oso mugatzaileak dira iruine. Aldatu zure balio sistema. Hautsi pentsamendu eskorren zikloa. Baia, edo hau, o, o, te vas por el camino de la buena mujer. Eh, ez, ez da, el es, camino de la buena mujer. Ez, izan dut egin nik ere interpretatu dezaket, en plan, esaten dizulten guzti hori, ez du zuzertan, zinestu. Bai, bai. Osa, eh, como con eh eh eragiten dizuten eragiten dizkizuten gauzak, eh? En plan, benetan garrantzitsua honek eragiten hauen honek eh, garrantzia duka edo uzten diot espazioa behar ez nukeen jendeari. Eh, o sea, eh, ilegalizatu nahi uste bueno, txika, pues jo que se pues, bueno, pues, zait, literatura edo ez dakit edo pintatu kodroa <laughs> Ata, gau da txarrenean. Bai, klero, klero. Aurrera pausua kematera itxe. Claro. A ver, eta eh, geldituko elitze duke eh, izango dana. Bai, txarango diogu iru Bai, bai. Rebelatu gaino nieriago, da segretatu bai. gaden. Jarrikona ez putxerak egiten. Ja, ja. Ya está. Vale. e, eta hau da, hau da gertatuko zaizu nahi iruni. Bai, gogoratu bezen galdera zein zen. Gatuko ditugu, gatuko ditugu eskubide, oinarrizko eskubideak. Bai. bai. O sea, bai baino, bai zan galdera, ez bai da erantzuna, vale? Bai? <laughs> <laughs> o vale. Sea, bai. Eta orduan, espero zagon, bai. Eta orduan, e, gertatuko gana. Bai, espero dezan baiet. Ah, <laughs> begira, dorrea berriro, eh? Dorrea berriro. Baina, a ver, eh, barajatu dituzu ongi, eki? Bai, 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 barajatu ditut, barajatu. Egan hau bereziki, hau bereziki, hau asko barajatu. Paciencia. I, Maia... Igual gai mareatu dia, baino barajatu, barajatu ditut. A ver, nik balakit feminista bati pacientzia eskatzea dela pizka bat, eh... Bai, bastante chunga, eh, ya Bastante paciencia. chunga, bastante chunga. Ordaña, verán tu agoiritxiko de narren, prest saude indarra da denpora guztia jartzeko proiektu honen alde ondo egindako lanean sinisten duzu. A ver, eh, ondo ondo ez gauza, vale? Gaur gauean, holan erreforzatuta, holan super tal, eh, ez. Baina, bueno, zu jarraitu eta itxiko e, da, una txokiarla. da. Hombre, baino baita ere zen, zure alde eta esperantza pixka bat mantentzeko, egontzea lan egiten gauza askoren alde denbora askoan e, eh, emaitza handiagerik ikusi gabe. Agian horre guztia kontatzen du eta konbaliatzen du eta orain daukazu zoriona. Karo. Baina ez da, zuk pentsatzen duzunean, baizik eta nire, nire reina aldian. Baina, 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 Eh, vai, vai, eh, vai, vai. konsolatzen consoleta consoleta Feijorena ere ez da. Gaur erabaki du tarokak, ez da la Feijorena eguna. Por cierto, sur 10 Caiso Archeleón Diez, 10 Caiso. Die, vale. Eh, eskezakin ah. no lesan Bartizun, eh, orduan sur está. Die. Eh. Vale, orduan, eh, urrengo galdera zan, eh, nola zan eh galdera? Eh, abai, nola no le ikusten du tarokak Euskal Bikoizketa. Da Habe, a ber, ez ditugu kartak behar, ez da? Osa, gure tozak. Hau txu. Hau txu. Zeran zen meme hori, que jo lo bea, ez da? Osa, nun. Hau txu. Eh, bueno, baina hor dugu, godu gu, bale, baz, ba. Eh, a ber, zizaten dut. Baina, baina eh, dugu, baina duguna da, gainera, galdera aldatzea arrean, eh, planteatuko diogu. Zu, ni, gu. Bale. Ai. Zer gartatu, men. Ez es que uste dut, sartu dituzula batzuk hauz eh, e, gora eta ah. Eneko vale, gaizki, eta... itra erizada dena gaizki, tio. bai, Todo eh, a ber... Bale, zu, ni, eta gu. Eta gu. Bale. Orduan, zu, eta zu izango da Spiermander, ozen izango da zu. Ba, Ze, a, a ber, zu adibidez, nik zu hemen jarriko nuke adibidez, bale, bale, e, eh, zer, nore izango da zu. Ete be, gobernoa. Bale, bale. ETV. Zer gobernu. Nafar... Nafarro, hola. Hori <laughs> e, eh, da zeia, bai. ez da? Bai. Alderatzis? Ez barkatu, beratia. Ez, e, azkar zan, beratia. Bai, Bezka bereskal, alderatziz dago. Edo ez? Edo horrela da. Ah, izan daiteke. Una Hau, e, ez eh, kezakit, o sea, zenbaki dauka goian eta dauka behian... Zimbolik duzugu pues, lagu dizinatu karta. <laughs> ez, eh, bederatzea da bai, ondo dago. Vale. vale, bederatzeko aizea, gris pena mina. Hori oh, Ez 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 da, gu. Vale. Ideia eta <laughs> vale. emozio iune kondoratu egin zaituzte. Kezka Ke eta larritasuna zure gaueroko bizilagun bilakatu dira. Eskatu laguntza. Ez tezala beldurrak zure bizitzak idatu. <laughs> EITB Eite, Eite, eskatu laguntza. Eskatu laguntza. Si jendeak nahi du zu aldatzea, eskatu laguntza. E, eskatu laguntza. Maite zaitugu, maite zintugun, mentzar. Bai, zintugun gehiago, zintugun gehiago. E, honen nahi dugu zuretzako mai aldatu. Basikamente hori da... Ori da e, eskatu, eskatu laguntza, psikologoa daude, bai. Bai, bai. Erri mugimendua dago, erri mugimenduari kasu egiozu, eta... Orla, internet, internet, internet interneten jendea gauzak egiten ditu. Bai, bai. bai. Si, aukera asko haude. Aukera asko haude. Baina egin zer bai, tío. Egin zer bai. hemen, eta horrengo ditzateke, ni. ni nik uste ni dela hemen eh, ez? Eh? audientzia Bale. bezala gu kontsumitzaio bezala, ez? Eh? Vale, ados, ados. Vale. berriro beste karta bat. Ezaguna, ezaguna. Harmonia dantza adizkide. Senak eta bihotzak haotxo zena dute zugan, eta hori ingurukuek nabaritzen dute harreman sendo eta horrekatuak sortu dituzu. Jendea, guztur horbiltzen da zure ondora. Nik hemen ikusten dute Euskal Enkodings. Adi Oso ondo. Oso ondo. Eta... <laughs> Zer non ikusi izan daiteke, baino ezakit. Baino, baino Euskal Enkodings, ba, Euskal Enkodings, ba, desde logo. E... gainera, faltazetegun faroa. Bueno, e... bai, faro bat. Eh mm, vale, Euskal Coin. Eh taces ez, pero dezagu, ezer ese ese Euskal Coin sí. Vale. Ba, o sea, es Ikuslea koinzi, Ikuslea eta Euskal Coin. O sea, Euskal Coin da Ikuslea iluminatzen duna nola itzateko. Ba, ni dut Euskal Coinsek frogatzen duela, sok sortzen badu horlako artxibo bat, e, euskarazko euskaraz dauden e, ikusentzunezkokiñ, ba ba jendeak eskertzen duela eta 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 babesten dugula, ez? Bai, hori. Eta hori ilegala izan da. Ba, bai, bai e, da, da gauza bat, e, askotan komentatu duguna, e, nola dan superkriminala, e, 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 euskeraz e, gauzak ikusteko modu e, eraginkorrena, en berdad? izatea e, voluntarioki e, sortua eta megaren bid, Ez o sea, da, Da eta, bide, zuzen eta bidez zuzenetik okerre jote. Eh? <laughs> Esa... bai, bai, bai. Zer, zer? Zer, zer? Eh, ere, baliabide bezala, era claro. bide, ba bide. Oria, oria. Bai, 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 hori da pasaba bat, eh? E, nola eh, Euskal Enkodings, eh, Euskal Gintzak eh, asumitu duen eh, bezala, eta, osea, sea, ondo gola, eh? Mm, batek batek esatezun eh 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 euskaldunek esatezun eh euskalen koin izan bartzala euskal estatuak eh ba zun eh, altxor bat por, vale, izan horrelako eh? zerbait esatezun porque vale, a ver, a imaginatzen ditut doi, o sa, eh, torkizuneko avenida euskal denko estatuekin es? Eh? salti gainean proio eh. <laughs> euskal denko dizeko erabiltzale eh, e, ai. Bai, o sea, rollo frantzian dagoen bezala soldadu ez ezagunari, pues hemen hori, o sea, igotzaile ez ezaguneti ripeatzaile ez ezagunari, o, dapogu, oza, ez. Bai, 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 bai. Bueno. Eh, um... eta hori, eta azkenaltzateke gu. Vale, gu. Zortziko argia. Egaldi Joan aldatu. Dena oso bizkorrari da aldatzen murgil zaitezu ere uin horretan, ez jarri mugarik, bidaiatu. Baliatu mugimendua, hone egingo dizuten erabakiak hartzeko. Bueno, ba izan daitek, eh? Eee, cinema, telebista, videojokoak ikusten zuen eskua den ari da toa letxe. Nik eben primeran ikusten dut. Primeran, edo, primeran ikusten nahiko nuke, ez dakit ikusten dut, baina ikusten nahiko nuke primeran. No, ez baita orkestuen badute. Bai, ez ez orkestuko dute. E, e, bueno, ez akizuen entzako orkestuko dute, esan dute orkestuko dutela la zinemalian, oza, sea, irailan. Uh que, bueno. Ba, esan. e, A ber, a ber, a ber. E, interes garri izango liztetekai. Bai, e, bai, eh, bai, gusto dut hor kartari begira ikusten dut norbait, eh, kate, o sea, eh, txakurrari zera bat. E, soka lotu naian izan daiteke pizka bat ETB, ez? Ikusentzunezkoen e, zerari apur bate, a, gobernatu nahian. Ez Mm Ezakik duten edo lortuko duten. Arretuko nenduke, baina behar da. Hemen e, agertu zaigu e, erabiltzaile bat lehengo aldiz, e, gainera parte hartzailetako baten batek ezagutzen dula, eta esaten duen e, hartzak, hau patitiz, zer moduz? Kaixo, neko hartza. Horein, momentu honetan ongi. Hemen dikaz urrera, trako diren datuen arabera, pues, bai. agian... Bai. Gaude muga mugan <laughs> mugamugan, Mugan-mugan. E, katastrofearen bezperetan, eta katastrofearen horregatik egin dugu orain, e, lehen egon gaitz egiten txabitani, eta zerutun, esan di, zerutun daukazu pentsatu eta nik esan diot, ba, edo oso goitz, edo oso berandu. Zer, o sea, edo orain, E, datuak hasi horretik edo gero e, penakentzeko, baino entzeko. Baina, bai, osea... batekin ez, osea... Bai. bai, edo, edo goiz edo berandu, hoiek ektian orduak. baukazu e, ba, ukazu e, zu galdereren bat, hartza tarokari egiteko? Arigea egiten galderak eta ari da taroka erantzuten egia. Bitartean, e, itzagen dut zuzera, e, edurnerekin... E, Luina, superbajo entzuten zaitut. Barkatu agian eh batu bar naiz ona, orain hobeto. Eh, ez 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 nei hori ja que sube zaitun ere. Ez no hor de bere telefono. Vale, ni bialiko izut. Vale. vale. Eh, es a ver, con toda, bueno, desde aquí nahi degu, eh, saiatu, lortzen, haute txiren batekin, nitzegitea, emaitzaketa gero. Eta orduan, E, nola aurrekoan egon ginen e, belpostutarekin elkarrizketatzen, e, ba, berari esan genion, eta orduan saietuko gea hortik ea lortzen dugun, bera, e, beraiek, e, oza, beraiek nitza egitea. Nik ezagutzen dut Santia Baskalekin ikasi zuen bat, edo duzu. Ba, e, superpozik egon gogea, bera ekin nitza egiteko. Aber, <laughs> bialiko izutiru nire. <laughs> Porke uste la gure perfilia. Eh, a ver, chen. Eh, zuek egin galderak, eh, chen, eh, ba, zu zu kontrola honena, eh, Xavi. Bai, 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 vale, bai, bai. Eh, ordun, eh, bilatuko eh, zenbakia eta zuke egin hori, vale? Vale. vale. Badago, galdera txatean, galetu tarokari, ea zer sartu behar dugun maletan atzerria joateko PP eta boxen gobernua izango balit. Bale, bale, zer sartu behar dugu eh, maletan. Bale, ba, tarokari galdetuko diot, Eh, lehenengo gauza, o sea, A aukera, B aukera, eta eta azkenengo baitza vale? Orduan, eh, egin badut, A aukera, neurritasuna, litzatek. Neurritasuna da, a, malaugarren arkano nagusia, eta erekurriko dizuet. Arkano nagusia gainera, eh? Bai, arkano nagusia da, neurritasuna, bai. Eh, konfiantzarekin lotuta dago, kontrolarekin eta ibaiarekin, joate uraren joanarekin. Ez izostu, ez txingartu, zu urre peletan sartu. Soilik bi bide baldin badaude, bien erdikoa hartu. Horeka bilatzen ikasten hasi zara. Begira da baketsuak, paisaia baketsuekin egiten du topo. Orduan maletan sartzeko lehenengo aukera litzateke pazientzia, oreka, autokontrola, baretasuna, eh, hay tiempo de comer sin problema, ¿vale? O sea, pizka bat eh, pepeta boxek arrasatzen badut eta bar, ba, bueno, lasai, amaitu amaitu ezagun lehenengo baskaria eta postre eta gero ordenadamente eh, joango gara. Abandonen sus dependencias. Bai, bai baina baina lasaitasun ez, eh? O sea, o sea, bat txakurra su artean this is fine. <laughs> Kafea edaten, baina bat hori hori litzateke. Horban, aukera letzateken neurritasuna zartzea maletan. B aukera, ostera, ba, ikusten duzuen bezala beste, beste, rollo, beste rollo bat letzateke. E, bosteko argia, aurpegiratzea, ustu eta talka. Desadoztasuna, gatazka, leia, ez dago besterik zure inguruan bakoitzak bere ikuspuntua oiukatzen dio parekoari, eta horregaitik ez duzu elkarren zuten. Hor geratu gar baduzu, entzuteko izan da dile, bestela, zoaz, beste nola baitera. Bueno, hori, ba, aukera litzateke e, serenitatea eta bakea, eta bigarren altzateke aurre, aurre egitea datorren, datorrenari. ari. Zuek zer uste duzu dela, dela, bidea. E, onartpena edo konfrontazioa hombre, nik uste dut eh, momentu honetan izan behar duela bai alabai konfrontazioa. Osea, eh, zin, zin, da galdera, porque nik, eh, osea, hori entzun dut, baina ez galdera entzun. Galdera zen, eh, irabaziko balute pepek eta boxek, zer sartu beharko genuke maletan atzerrira ies egiteko. Ah, bale, bale, bale. Eta zen vale. neurritasuna eta probat bakea eta bigarna zen konfrontazioa eta talka. Bale, yeah, yeah. osea, Bueno, o es sea, bastante obvio. O sea, oña Rizko... Riesgo... <laughs> Escubide, Joder, baña, entusiasmo, Arsayo. Ni, ni nazi ni antinazi, ¿es? O sea... <laughs> no, ni machismo ni feminismo... Ni machismo creo. ni feminismo... Personas. Eh, ahorre la gritira, oye, corra. Ya. Yeah. Mm. <laughs> vale. O sea, eh, ya que eh. entusiasmo... En ni usted Ni usted. eh... Ba bai edo bai datorrela konfrontazio garaia. Gertatzen dena gertatzen dela, eh? Porque gertatzen bada boterera iristen dira la konfrontazio dengo da, eta ez bai iristen boterera konfrontazio dengo da, porque ya oso handiak dira. Ordu... Segundu da saldetatik, ez? Eh? bai. bai. nunengo nengo dira nahiek, baina konfrontazio egon nengo da. Hori ez dut uste. E, gainera e, iruñek esan duenaren bidetik, e, eske, pertsona batzuk oraindik eta o sea, arrisku nabarmenagoan jarriko e, dira. Hori ezin ez da onartu. Osea, sea, e, ez dago Hori taroka ke taroka ke se es fascismo ari. Bueno, pues karta ez erdion, baina por cierto, planteatzen duzu serio Euskal Herritik edo eh estatutik alde alde giteren ideia, Osea, sea, gausak eh que... nik 2004ean e, 2008an izan zan e, 11 mean eta guzti hori. Osa, izan zan, pasaloren mobia eta guzti hori. Ba, hor, plantatu nun oso serio, porque ni, e, bon, ere ama da inglesok, izan da inglesok irakaslea, orain, orain dago e, jubilatua, Be, izan da inglesok irakaslea, eta e, ikasizun, bueno, egontzan, e, ez ikasi ez, egontzan lanean, e, Irlandan, eta ordu ikasizun inglesa eta pues, horregatik e, askotan Irlandara, bueno, askotan, iru aldiz edo junez Irlandara. Eta azken aldia izan zan 2000 eta abian. Ha, hoi izan zan 2000 eta lauean, ordu oso presente neukan, eta esan un, eske segun zegartatzen dan, ni Irlandara noa. Eta hor, bai neukan oso oso oso, oso, oso ideia argia, e, ni Irlandara noa, porque gainera e, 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 institutuan ginela institutoan ginela gertatu zen. Eta oso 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 bortitza izan zen. O sea, nere herrian oso bortitza izan zen. Eta orduan, e, negon oso horrorizatuta gerta gertaziteken guztereken. Osa, nik visualizatzen nun, jungo tankekin eta Euskal Herria masakaratuko zutela. Orduan, esan nun, ni hemen segun zertatzen da, hemen dikamanoa eta hori 2008an oso presenten eukan. Oain oai ez naiz ateratzen kasi Euskal Herritik, atera naiz lehenko aldiz Euskal Herritik urteetan e, hilabete honetan, baina Girona arajuteko, ez naiz nahiz oso urrutira jun. E, eta ez dakit berdin ikusiko nukeen baino bai, e, ego naizela punto puntu horretan de ni hemen, ni hemen ez. Ba, nik e, pentsatu izan dut, pero en plan, en plan jaja, sabes? Uh -huh. Baina, o sa, ez naiz jarri pentsatzen de, pasatuko balit, ze, nik beti badut azkeneko esperantza hori, baina, uf, eske, ojo, eh? Oza, bai. eske, nik beti, oza, nik beti presente izan dut, eske, teko bogoion de papeletas. gainera ga ikusi behar da, nola desarrollatzen dan? O sa, zer, zer erabaki... Hemen geratu eta horregin, edo... Mm. edo bai, bai, ez... Izan? baina nortaz aparte izan nahi dut, e, ze roletan iristen dian boterera, boterera itxiko badia. Ez? Nah. Ez, ezakit. E, dena debekatzeko rolean daude, e, nahi dute jendearekin e, obeto eraman eta beren diskursoa moderatzen dute, ezakit. Osea, nekustet horrek ere eragin dezakela, ez? Perzeptzialak eta batean, superagresibo balin baude, segurunago orain jungo dezala esaten duen jendea, jungo dela. Eta normala iruditzen zait. Osea, lehen egon ez ikusten komentarioen bat, de, eske nola esan dezake jendeak enbendu juta, tio, nik ulertzen dut. Osea, nik ulertzen dut. Osea, e, baude, baude egoerak eta haude egoerak. Eta zu balin bak, izu, diana, dianan zentroan zaudela, ni legitimo iruditzen zait juta. Ba, benire, bai. Orduan. Eh? orduan. Eta orduan, pos hori, ikusi beharko da, ze gertatzen da. Ba, ez nik, esaten nahi duan, iruditzen zertu oso sintomatikoa, zelan ari garen hitz egiten gauza askotas, nien ikustu dela gure garaia, ez? Osa, egiten dugula, ez dakit aldaketa klimatikoa ba, iburuz, edo, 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 edo fastismoari buruz, eh, o esan ikustu dela bizireupen estrategia bezala, es? Ba, o sea, ba, ba, Ja, ja, tamen gaude tarot jartak botatzen, tal, baina, claro. Bai, eh, o sea, eh, vamos a ver, eh, bueno, ni que zakit kori plantatu duten, baina, eh, eh, tarotean e, gaudenetako inork ez dauzkagu e, iritzi e, e sa, ez gaude representatzen guk benetan ditugun iritziak edo ez behintzat e, guk ditugun moduan. Osea, mm, orain gaude e, trageiaren aurreko komedia egiten, baino, baino e, beste gora bat gertatzen danean e, posizionatzeko inolako beldurri gabe, vamos. O sea, hori hori. Bueno, para tanto, eso que estamos en igual maleta estaba noa, eh? O sea, yo... Bañón, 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 maletar, tú esa que su tajun seites que O sea, hori historikoki askotan eginda. Berbeste oso eh. vai, vai. Claro. Juneta, e, importantea da, bai, bai. Karo. Jun eta egin dezakezu kanpotikan e, lana zabaltzen gertatzen da, eta guzti hori, orduan. Ez, o sea, nik ez dut hori. Joatekotan agian, hain eh, e, erasokorrak baino politiketan, Niri adibidez, beldur gehiago ematen dit, nik dituan papeleten gati, kaletik joateko beldur izatea. Osea, mazke politikoki eta... Ez instituzioetatik, baizik eta... Kampura ze eh, irudi ematen duten, baizik eta zer legitima, legitimatzen duten, ez? Eh? Bai, eta norren gorri duten, ez da? Eh, instituzioetatik, eta bai. Bai, bai. Eta ze, irunean, duela amar urte, noiz izan zen denen galdiateran nintzela e, hogeita batean, pues, hogeita bost. Osa, gau horretan, tipo, pertsona bat joan zen e, bere txera, e, bilabesa, bilabesan joan nahi zuen, zehon, bilabesan markezin zain eta e, baserritarre jantzita joategatik lehostiaron. Ja. Osa, lehostiaron, en plan, bukatu zuela. Bebe. Puf. Puf, puf, puf. puf. Es que os es que, o sea, estoy... A ver, pensato, no eres así. Zen, está tu golpe. Vai, o, vai. Masico, está tu golpe. O sea. Vai, o caso, el germen del mal, Daucaso y Osloberto. Daucaso y Osloberto. Es eh, ver a tu pantallera, Irunia. Ya, tío. Es que se le ha escuchado con osa, se bajó y gustia, Bueno, en fin. Bárgate, es que bárgate. Vamos a ver. Jode, la ostia <laughs> Bosteko izea Komparak makur bakarti Dena ez da irabazio edo galdu Zuen arteko konfiantza lausotzen azizenetik Lehiak eta sentzugabe batean arrapatuta zaude. Utzi kompetentzia eta urbildu elkar lanera Por España Bueno, ari ginen, ginen, maletan sartuko genukeena, zire baziko balu, e, eh, pepek eta, eta boxek eta bar. E, eh, aburri, agertu duzun pantalla zon, badiru hortik horri e, legon gaitezkeela. Bai. Ba, ba, bai, ba. pues, e, eh, orduerk eta, eta rekomposizio garaia, ez? Eh, um, ez ez... Zatia, it... kartzera, berriz. <laughs> Ni, eh, uritako azartu bentsat, ez? Po poka broma, o sea, e, itzaiten, e, nintzen egiten... eh el, el, el elkarrizketa bat edo bilera bat urrengo astean eta esanion itzen segun igandean ze gertatzen dan porque igandean segun ze dan eh ez dakizu zer izangoan urrengo eguna eh así que ikusiko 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 Neri ade gauza bat, kau, nik azkenengo momentua hor supertentsiokoa supertentziokoa bizizan una izan zan 2000 eta lauean. Ez ki 2000 eta lautik 2000 eta hogeita irura pasatu dira iago urte. Eta uh -huh. orduan... Gehiago, bei, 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 eh, goi, goi, goi. gehiago ez gutxeago. Eta, e... Eh, eta, kau, ni ez nago berdin. E, eh, ni ez naiz... Eh, nik ez naukan, e, eh, orain daukan energia maila... Osa, Orain ez, daukat, e, 2000 eta energia, orain ez daukat 2000 eta lauean neukan energia maila. Orain ez daukat 2000 eta lauean neukan segun zer segun zerri segun nola eusteko e, gaitasuna. Eta orduan e, e, nago pixka bat mm, ala espektatiba ikusten ea nola aurkitzen naizen orain segun gertatzen dan. O sea, ez dakit oso ondo nola e, hori ez bizitza. Eta hori da mahuia bat. Eta haberrik usiko dugu. Eh, eh, esaten hori, esan dutelen lehen pintatxerra asuntoak, ikusi egu pizkat eta pintatxerra ukala asuntoak, egia esan orduan, e, eh, ez dakit, ikusiko Baitara, ber lortzen dugu, nitzagita jendarekin, eta ber jendak zer esaten duen, haber, eh, autetxiek eta zer esaten duten, porque baitara esango izuete, autetxi izatea horrein mobia bat izan daiteke. osea, ojo, eh. O autetxi da. Tik, git, el carrisqueta va a tener TikToken y Sansen. Eh, usted, el eh, Ilduren, con Tuan. Va eh, a ser la matuteta. Rufian el carrequín, eta, que tenés 7, no la coja, galera, eta, ya siguiente 7. Enhorabuena, Juan Zarete, eh, el carrequín, os la conservo. ¿Señez el rufián Rufian eta, matuteri. H. Vale. Con Tuan, eta, ya rufián 2 Pues si no, vamos a la cárcel. <laughs> Ba, no sé dónde, pero egin zian grazia, ¿no? O sea, en plan, es que ala da. Bai, bai. Eh, konstatu, zaigu, konstatu zaigu asko eh, kartzelaren om, omnipresentzia euskal jendartean eh, geisten, eta orain, bai, iso du beltatuko, dala berriro. O sea, eh, gauza zikliko bat, eh, bota, mendeak atzera eta Bai, bai, gainera momentu batean, osea, ocurritzen zaizu referendum bat antolatzea eta sartzen zituzte hartzela. Bai, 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 bai. Bai. Gauza bastante terriblea. Eh, se se ze, iten dugu peña, e, ikusten dugu a gertatzen aidan. Nik e, igual proposatu nahi dizuek eh, azkenengo tirada orokor bat, a gertatuko den eta gero nik afaria prestatu berdi eta osea, ke igual ados, ados. Ez dakit, ez badan norbait edo kala galdera super totxo eta super zehatz bate egiteko. Bat, uso zehatza. zer da hobeto? Bueno, nik plantatuko dut galdera, bale? Bale. Eta, iruñe le, lehenengoa le Nafarroako a, a errepublika zalearen inguruan. Da, vale, vale. Daude bi aukera, edo noiz helduko den, edo nola garatuko den. O sea, biar. Y <laughs> el duda de ella biar. Benetan, el duda de biar. Eh, vale. Ordan hori, galdez, no galdetzen dugu ¿ze galdezan dago ze galdera izan daiteken a proposagoa. No den, no es den. Ah, Nevado galdera, tú sacas el izatea, no es den. Vale. Igarrena, nola la den, eta hirugarrena nola la trago den asuntua, ¿vale? Vale. Hombre, no la tira con él. O sea, el da, eta tagor del dito para botería. ¿Y la reguña O sea, se lo han dicho en marinera. Eh, do... Nafarroa Ah, far... resuma. Da, iruñe le lengua Nafarroa eh, con reguña republicarra. Nafarroa con la república sale claro. Contra esa na, obeto da, aurrez aurrera, matea. Se, bueno, va neurri dito en neurriba baina, ya penchatuta, baña interesatzen zaiguna orain da norbait. Claro, norbaitek botere hartzen duen momentuan, badago jendeak nahi duen akendu izan gauza baten gatik edo bestearen gatik. E, boteretik orduan nik e, estatu kolpea du dena delako egiten dudanean, sinatuko dut, nik naturalki iltzen ba naiz, edo erabakitzen badu buruaz beste egitea jan azgatutan agolako guztiarekin. <laughs> edo norbaitek akatzen ba urrengo e, egunean, iztauratzea, bueno, egu, urrengo minutuan instauratzen dela e, eh, Nafarroako Errepublika. Oso, no? Nik aldera badokat, kapitala deituko da Iruñe edo Iruñe bihurtuko da? Iruñe. Iruñe, <laughs> ez da. So, dago, ze lehenengo hilabetea, egingo duana da, barainainek anexionatuko du Iruña iriburua izateko. Logiko. Ha, claro, komunikatiboki eta marketing aldetiko beto da, joe, eh, bere izena duen iriburu bat izatea claro. Alduna, pasatuko da iruñe. Eta bueno. gulak gaizki deklinatzen duen ari. Bueno, bidaliko ditut ja pentsatuta dudan leku batetara. Ondo, ba, bai, <coughs> Bale, bale, nengo galdera litzateke orduan noiz iritsiko den. Venga. Ba, ja, o sea, eh. o sea, bian. Horiz oh. horizan herriak behartuna? Arrien bata, bentsi dakurko dizuet. Eh? Zarkitik apegatunez. <coughs> <coughs> aharrien bada. Aukera berri bat datorkizu ate joka, iruene. eta lan kontu ez mintzo da. Dirua eta ugaritasuna iristea ragon daitezke. Erantzun bat eman beharko diozu, bizkorra izan. E, gaur gauean, dei bat jasoko duzu. Dei bat soaz, eta erabaki bat duzu zirte sart dirua, ugaritasuna... Edo maleta, ez? Eh? <laughs> Baina hori le... uste zen duena, baina hori nago iritsiko dela. E, hori oh, eh. or, bai dela zirte doz hart, eh? Osea... Bravo. Eh, oso, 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 grisa zer da. Eh, vale? Bigarrena... Nola iritsiko da. Nola iritsiko da. Zortziko gargia... Egan. Egaldi joan aldatu. Dena oso bizkor ari da aldatzen. Murgil zaitez zu ere horretan iruñe. Ez jarri mugarik, bidaiatu baliatu mugimendua on egingo dizuten erabakiak hartzeko. E, Osea, taroka. Osea, gero, tarokan e, konfiatzen ez duna, ez da pertsona. Osea, gulat. Bai, bai. Seguro pertsona horrek gaizki deklinatuko duela iruñea. Bai, Baina, bueno, iruñe, detuko denez, amaitu dela arazo horita, ya está, listo. Eta... Uh, eh, Erresistentzia kojo, eh. Eta irugarren zan? zin e esan dugu Ah, eh, gero nola joango den, oza, sea, ben eh, zer, zer gertatuko da. Vale, amaikako harria. Aventura, lorea, hazi. Zerbait berria probatu nahi zenuke zure lan ibilbidean. Orendik jasotzeko eta emateko asko duzula sentitzen baituzu. Prez zaude, zeure burua, erronka hauen aurrean irudikatzeko bai, pues, bai, bai. Irudik atzeko prest da. Ekustu ya, bueno, <laughs> eh, bueno, eh, a ver, daki guna da, deiba jasoko duzu gaur bertan, mugimendu eta aldaketak datoz, eta horren ostean, ba, asmatzen baduzu, bueno, eh, loraldi bat etorri daiteke, ronka berriak, gauza berriak. Pues nada, mas papeletas. Nik, Nik iruñen, nik eskatzen dizut, ni izatea kaizeko kontxula edo orlako zora, <laughs> eh, Iruñe Iruñe Erregina Republikarraren kaizeko kontsula, ozakit zerbait, zerbait kaizen, vale? Osa, ni papeleta ni papeleta saiatzen ari nahi ziragazten. ez ezakit dirazten ahon, baina papeleta saiatzen ari naiz zirabazten Vale, pentsatuko dut Vale eh, <laughs> Ba, eh, e, Igual, orain juten gea e, ikustea ber munduak zer esaten duen eta eh, depresio Nik, zulo batean txartzen. Utsiko zaituztet, e, eh, taroka hor daukasueneko jarretu mesedez eh, jolasten jolazten edusuna, eta bueno, jarraituko zaituztet, baina ikusle, ikusle bezala. Vale. Eh, vale. autentiko bat izan da, eta animo gaur gauean, ea eh, eh, den. Bai. Eh, asko. Eh, gero bideo hau espezifikoki YouTubeen jarrikoet, porque iruditzen zait badala zerbait eukitzekoa, tarokaren experimentoa. Atxilotu atxi, ez? Eh? Osea, gero... Eta <laughs> ez <Dero>, da peletas, Hori <no>? da, hori da, bai, bai, bai. E, Baina hori, eukikoet bideo hau aparte, porque iruditzen zait e, gauza marabiloso bat izan dela, eta, eta oso pozik nago bila esan. Asi que hori. kortea tirada honena. Oso, no? Baina, etorkizuna da, eh? Prestan -se, o sea, telefono kargatzen nuntzik, se jasoko duzu bat, eh? Está que no eh, Pues ¿verdute? carga tu. Eh, placer Andy, va, Peña. Eh, es Bye. I love you. ¿Dónde están?